Lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik, euskararen eguna abenduaren 3 ospatzera etorri gara urtero bezala, eta beste urte batzuetan mitzodromoa izan da, egin izan duguna, ezta? Aurten ekitaldia pixka bat osatuago daukagu, lehenik eta behin ikusten duzu, hemen atzekaldean 3 bertsolari, herriko 3 bertsolari, Gorka Azkarate, Gorka Ojanguren eta Jon Fernandez. Beraiek hasiko dute ekitaldia, beren bertsoekin. Ondoren betiko moduan egingo dugu, mitzodromoa, badakizue, hizketan jardungo dugu. Ordu laurden batean gai baten inguruan, gero maiz aldatu eta beste gai baten inguruan, eta berriro mai aldaketa egin ondoren, 3. gai bat erabiliko dugu. Eta horren ondoren errezitalditxo bat egongo da. Irakurle taldeak, irakurle taldeko hainbat partaidek, irakurriko dituzte gauza batzuk, ipuin batzuk, entzungo dezue. Herriko ordezkariak ere etorri zaizkigu, Maialen eta Rosa, eta beraiei emango diegu lehenengo hitza. Kaixo, ez da gira itzen da, bai. Egunon da ongi etorri da noi, eta komentatzen ari ginen, egualdia ez dala gure alde, hotza euria daneti dauke, baina, uste gendunez ez, baina bete da, pixkanaka bete da, udaletxeko atari hau, hasi que alde hortatik, eskerrak eman egin izkizuen gerturatu zeaten guztioi. Hori ez, dana alde izan ezarren, neaino etortzeko esfortzu hori iteagatik eta gaurko honetan parte hartzeagatik. Aurtengo, gauza asko juntatu die ez, ondo aipatzen bezala Euskararen eguna batetik, Euskaraldiaren amaiera bestetik, gero mintzodromoen ekitaldi hau ere bai, hasi que, goazen aprobetxatzea igual hori dana egun baten tokau izana, eta, egun berezi bat indezagun danon arten. Kaixo egunon, nik ez naiz asko luzatuko ja, Maialenek aurkeztu dut aitziak bai, nire aldetik bakarre eskerrak emanena, benetan pozgarria dala hemen egotea, urtero niri tokatzen zaidanen beti esaten de gauza berdina oso ilusio handi egiten zaitzetenik egon naiz, han ez, urte asko, eta oso pozgarria da niretzako hemen egotea eta zurekin horrela hitz egiten. Ez dala erreza, egia da, batzutan ez da dakigunarentzat ez dala erreza egunero egitea, baina benetan esfortzua merezi dula. Así que ni besteik ez, mintzodromoa da hori pixka praktikatzea, ohitura hartzea, eta nik besteik ez esan, animatu ez hemen baizik eta hemendik kanpo egunero euskeraz egin, zatik horrela lortuko dugu gure helburua, mintzodromon helburua eta euskaraldiaren helburua. Benetan eskerrik asko eguna ez dela oso ona eta ondo pasa. Kaixo egunon, gaurko eguna, nahi genuke nabarmendu. 15 egun joan zaizkigu, berdin azaro abendu. Tarte horretan konpromisoa, gustora dugu mantendu. Baina guztia ez da amaitu, bideak hor jarraitzen du. Baina guztia ez da amaitu, bideak hor jarraitzen du. Euskaraldia bukatu arren, propaganda eta txosten, abenduaren 3 ezpedi, euskararentzako azken, mintzodromora ekarri eta
naiz itxurazkoa ez den, kantu kantari hasi nahi dugu, isilik egon zaitezten. Kantu kantari hasi nahi dugu, isilik egon zaitezten. Oraindik ere biraka dabil, gure hizkuntzaren gurpilean, ona parera begiratuta, ene hau da jende pila. Aretontara etorri gera, gure bidearen bila. Urte euskaldun emankor baten asera izan dadila. Urte euskaldun emankor baten asera izan dadila. Euskararen erabileraren bilakaerak izan duen egoera kontuan izan da, eta Urretxu Zumagagako Euskara Elkarteak 2023an 30 urte beteko dituela aintzat hartuta, Zintzontzindo Euskara Elkarteak ondorengo proposamena aurkeztu nahi du. Jakingo duzuen moduan, Urretxu Zumagagan egin zen azken kale neurketan gazteen erabilera 5,4 besterik ez dela ikusi genuen. Eta Herriko Euskara Elkartetik honi aurre egite aldera beka bat sortzea erabaki dugu. Beka honek bi zati izango ditu. Batetik, azken 30 urte hauetan, Zintzontzindo Euskara Elkarteak izan duen ibilbidearen ikerketa egitea, eta bestetik, Urretxu eta Zumagagako euskal komunitate digitala sustatu, elkartea komunikazio bide berrietan egokitu eta belaunaldi berrietako gazteengana iristea. Horretarako sare sozialak elikatuko ditugu. Honen guztiaren informazio xehetua Zintzontzindzoren Facebook orrialdean eta bi orrialdeetako web orrialdeetan zabalduko da. Bakarrik esan, lanak aurkezteko epea 2023ko urtarrilaren 9an amaitzen dela eta Zintzontzindo Euskara Elkartea@gmail.com bidera bidali beharko dira lan hauek. Onuradunan orden, urtarrilaren 21an esango da, Zintzontzintzoko 30 urte betetzen dituen egunean.